Global Entrepreneurship Monitor erakundeak ekintzaileetasunaren gaineko datuak neurtzen ditu eta baita pertzepzioak ere. Horren arabera, Euskal Herrian ekintzailetasuna egon badago. Gertatzen dena da, ez dela enpresa ehunak eta erakundek nahiko luketen adinako lehiakorra edo berritzailea. Euskal Herriko ekintzailearen profila honako da. Gizonezkoa, 35 eta 45 urte artekoa, eta ikasketa eta errenta maila altukoa. Emakume ekintzaileen kasuan ere, ikasketa maila altukoak izaten dira. Bereen finantziazio beharrak 2015ko datuen arabera 20.000 euro ingurukoak izaten dira, eta hasierako finantziazioaren bila familia artera eta lagun artera jotzen dute. Gehienak mikroenpresak dira eta batez beste enplegatu bakarra izaten dute. Pertzepzioi dagokienez, GEM erakundeak neurtu du Euskal Herriko jendearen biztanleen pertzepzioa eta aurkitu du hobera egin duela azken urteetan, baina oraindik ez da Europako Batasuneko batez bestera ailegatzen. Jendeak begi onez ikusten du ekintzailetasuna eta prestigio gero eta handiagoa ematen dio, baina gero eta zailagoa ikusten du ekitea Euskal Herrian. Horregatik, erakunde horren konklusioetako bat da, jarreren eta balioen gainean egin behar dela lana.